Aocha.info. Iruñan, beste Euskal Herriko hainbat herri eta auzotan bezala bildu gara, epaiketak gelditzeko aldarria ozen egiteko. Gaurkoan auziperatuek deialdi berezia egin ziguten, tortura da gaurkoan bereziki landu edo salatu nahi dutena, eta horregatik ere hemen bildu gara, ba, tortura aski da edo tortura stop kartel horiekin. Azken finean, tortura baita, epaiketa horretan erabiltzen ari den nolabait froga bakarra, ez? Beraien autoinkulpazioak edo besteengana jarri dituzten inkulpazio horiek, baina salatu behar dela da nola lortu zen hori, eta hori da salatu behar dena. Datorren larunbat azaroak 8-rako deialdi berezi bat egin dugu, eta gure asmoa bikoitza da egun horri begira. Lehenik eta behin, gertatzen ari denaren berri eman nahi dugu, informazioa alarazi nahi diogu euskal jendarte osoari, berezik ikasuen dan Iruña herria eta Nafarroko jendarteari, baino hori bezain garrantzitsua guretzako bada aktibazioa. Beraz, gu lantzen ari gara informatu bai, baino bigarrena da aktibatu. Gu ezinbestekoa ikusten duguna da gure momentua heldu da. Madrilen horre gaur beraiek epaituak daude, baino aldaketa hemen emango dugu. Azaroaren 8-ko deialdia bereziki hori izan nahi du. Laranjas blaitu izan nahi du aktibatu gaitezen, gurean dago indarra, gu gara giltza, eta planteatzen duguna da kontagio kolektibo bat. Egun horretan, oinarri nahikoa jarri behar dugu benetan urrats bat emateko eta denon artean epaiketekin bukatzeko. Aocha.info.